Aipatutako guztiaz gain, 2023ko aurrekontua eta legegintza programa gauzatzen eta exekutatzen ari gara. Noski, parte hartzeko eta ekarpenak egiteko aukera ere baduzue, Kortajarena Andrea. Euskadik 2023an eta datozen urteetan dituen erronken erantzuna, gure autogobernuaren gaitasunei eta baliabidei lotuta egongo da zuzen-zuzenean. Eta autogobernuari dagokionez, bere garapenari dagokionez, Espainiako hauteskundeen emaitzen zain egongo gara. 2023ko erronken gainean galdetu didazu. Eusko Jaurlaritzak Euskadi 2024 plangintza estrategikoa aspaldi definituta du. Bi zutabe nabarmentzen dira, hazkunde jasangarria eta giza garapena. Bi zutabe hauek lau ardatz nagusiri esker garatzen ditu, pertsonak, planeta, oparotasuna eta autogobernua. Gainera, gure plangintza estrategikoa Nazio Batuen 2030 agenda eta bere garapen jasangarrirako 17 helbururekin lerrokatuta dago. Ikusten duzunez, Kortajarena Andrea, gobernu hau etengabe dago lanean etorkizunari begira, ez izan zalantzarik.